Ataragagizuz jauna gaz guztietatik. Emoiguzu bakea gure gunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezan eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure laguntzailea noiz etorriko dan zain gagozala. Jesukristo gure jauna, zeuk esana da apostoluai, bakea izten dautzuet nire bakea emoten. Begira zuelezaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zere gogoa danez, emoio zuelizari bakea, emon batasuna, errege bizizarata gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin, emon daigun bakea alkarri. Ona hemen gure bakea, Jesukristo gure jauna. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, niena, Signor, zu nire etxean sartzeko, baina ezaizu izbat eta osatuko naz. Kristoren gorputz odolak, amena. Amen.
Gaur, gaixoaren Paskoa ospatzen dugun domeka honetan, entzun daigun arretaz otoitz hau. Erantzun naiz ez erantzun jarraitu deika, etengabe deika, otoitz iraunkorraren zerupean. Etorri zein ez etorri, uste ona izan ez galdu bakea. Bihotz maitagarriaren lastana sentitu, zuen gandik gero eta hurbilago dagoeta. Haren berba entzun naiz ez entzun, etengabe eskatu. Itxaroten dozuen erantzuna, jaso ezarren, ez izan zalantzarik. Holan edo alan, izilean hitz egingo deutzueta. Zuen otoitzik sakonenen iluntasunean, kukuka dabil zuekin jolasten. Bizitzaren dantza erdian, gaixoaldian eta eriotzean, itxurasko isiltasunaren deskonfiantzan jauzigabe, ari deika jarraitzen badozue, erantzuna jasoko dozue. Laster badator Arratiako errogatibea urkiolara. Bagilaren, ekainaren 14an, zapatuz izango da. Aurtengo lema hauxe da, ondarea jaso eta jagon. Mezatan, Aita Juan Jose eta Esteban Abadeak be gogoan izango doguz eskerronez. Oinez, kotzez edo autobusez joan daiteke. Hori bai, autobusez joan etorria edo bueltea egiteko, izena emon behar da sakristinien. Animatu zaitez eta animatu familia eta etzekoak. Egun ederra igaroko dugu. Egin dagigun otoitz. Jainko aita ona, betiko bizirako sortu gozuz Kristoren biztueran. Gehitu egizuz gugan Pasko sakramentuaren frutuak, eta isuri gure bihotzetara janari salbagarri honen injarra. Jesukristo gure jaun eta lagunaren bitartez, jauna zuekin, bedeinkatu eta lagundu gaizala gure jainkoak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Jesus izan daitela gure bidea, gure egia eta gure bizia, eta haren ama eta gure amadan Mariak lagundu deigula Jesusen testigu izaten. Guazen jaunaren bakean, Paskualdia jakin badakigu. Paskua ospatzeko eta gozatzeko une berezia dugu. Eta Paskuak eta karskuzan frutuak besteak beste honeik aitatuko duguz. Bakea, poza, bizia.
esete dira ospatutekoak eta gozatzekoak. Baina ez guretzat bakarrik. Gaur gaixoen Paskua ospatzen dugun jardunaldian, Paskua eta bereziki bere frutu gaixoentzako eta ezinduentzat ere badira. Paskua ospatu dugun bakoitzari dagokigu, gaixoei eta ezinduei ere Paskuaren frutu honek heldua zotea, hobeto esanda, eurei eroatea. Nor uko eginkizun honeri? Datorren domekan, barriro ikusentzuleo, Meza Santua Arteako parrokia honetatik eskainiko deutzuegu. Bizi pozik, Paskua da eta.